Orduan, eskultura handi hontan, ikutzen deunean tubo bat, nota batek soinu ingo du. Orduan, tubo bakoitzak izango du nota ezberdin bat. Eta ikuslegua musikalari bihurtuko dugu momentu batean. Eskulturak eta musikak bat egiten duten erakusketa eskainiko du da Antton Mendizabalek Donostian. Zehatzago, Olivier Messiaen konpositore frantsesaren musikak iradoki dizkion eskulturak erakutsiko ditu. Hau, umetatik datorkion lilura eta frustrazio baten istorioa da. Bai neukan ja lilura bat espazioarekiko. Orduan hori bilakatu daiteke arkitektura aldetik edo bilakatu daiteke eskultura aldetik, ez da? Gero, suertez pixkanaka eskulturan murgildu nintzen, baina esan beharra daukat ere nire ez dakit frustrazio handina izan du da musikoa ez izatea. Donostiako San Bizente elizan Joakin Pildain organistak deskubritu zion Messiaen musika, garaikide eta berritzailea Antton Mendizabal gaztetxoari. Era berri horretan nola jokatzen zuen beak espazioarekin, ez da? Elizaren espazioarekin, azken finean arkitektura bada, eta orduan askotan bilatuaz organoren erregistroik egokienak eta espazio hori eraldatu egiten zuen, koloreatu egiten zuen. Naziek preso hartu eta Silesiako konzentrazio eremu batean egon zen Messian. Han sortu eta estreinatu zuen denboraren amaierarako laukotea. Mendizabalen erakusketan, Karmele Cruzek instalazio baten bidez irudikatuko du Messianen bizitzako pasarte hori. Sormenarekin edo kontzertua, bertan ematen kontzertuarekin sortu zena jendearengan. Hau da, nolabait ere preso egotetik edo estalajean egotetik aske sentitzea, ez? Garrantzitsua da, bai, nolabait ere kabi hauek edo kaiola hauek edo dena delako hauek irekitzea, sentsazio hori ematea. Obra hontan, Olivier Messienek deskribatzen du Moisesek nola halako batian itsasua irikitzen duen bi zatitan, herria pasai nahi du, ezin du pasa, atzetik etsaia datozte, aurrean itsasua, eta orduan jainkuak ras mirari egiten du, irikitzen du itsasua bi zatitan. Obra hau eta beste bi Parisko Trinite elizan izango dira hilaren 25 - 29 bitartean, Messian jaiozeneko mendeurrenaren ospakizunetan. Eta ara joan bitartean, kobreari koloreak ateratzen jarraitzen du. Messianen musikaren koloreak, musikari frustratuak. Beti esaten dut, nire asmoa zen orkestra zuzendaria izatea. Eta, tanbukatu dut.